ongi etorriak, saiora, amatasun eredu ezberdinak jorratzeko plaza edo gunea, edo elkartzeko eremua izango den podcasta. Amatasuna eta feminismoa arilkatzen saiatuko gara, eta horretarako ezin hobe elkarrizketatuak izatea, eta gai eta bizipen pertsonalitatik hausnarketak egitea. Eta gu oso pozik gaude gaur hemen Elurre gurekin daukagulako, gure gaurko saio honetan, eta gonbidatzen zaituztegu geratzera gurekin, ratotxo hau pasatzera. Kaixo Elurre. Jopa. Elurre Iriarte Bainez, amatasuna eta gaixotasuna eskutik hartuta ezagutu ditu. Haurdun zegoela, gaixotasunak bere gorputza gudazela egisa hartzen hasi zen. Bizitza eta eritasuna batera hazten joan ziren bere erraietan. 11 urte eman ditu gaixorik. Einaut semearen haurtzaro osoa. Nekea izan du bidaide denbora honetan, eta arnas estuka eman ditu jolas orduak. 6 urte bete zituen arte, oxigenora lotutako ama bat ezagutu zuen Einautek. Ofizioz irakaslea, gaixotasunak bazterrarazi zuen lan arautik orain 14 urte. Herri mugimenduan tinko mantendu da hala ere. Literatura lagun eta arnasgune, lehen lerroan aurkitu dugu berdintasunaren alde baztango mutildantzetan, naiz pilotakada urbanistikoaren kontra aroztegian. Duela urte batzuk iritsi zen behar eta desio zuen birika eta trasplantarekin batera ama berri bat Einautentzat. Daukaguna galtzean ohartzen omen gara duen balioaz, baina Elurrerentzat alderantziz izan da. Atxa, berreskuratu duenean, ohartu da galdu zuenaz. Ongi etorri Elurre, eta hasi baino lehen, zer modu zaude? Bueno, oraintxe berean unkituaz, egirran atxa edo oxigenoa edo ama berria Einauten dako aitzen dualaik, hoxe, memorian hor dago, baina, atzentzen dituzu edo uzten dituzu bazter batean, eta gogoratzean pixkete, unkitzen hau. Amatasun hori, nola ulertzen duzuzuk, ama izate bat da, nola nukan ere galdera presentatu, izan, ala igarotzen dugun edo prozesu edo gote bat bezala identifikatzen duzu amatasuna. Galdetzu zu ama naizen edo ama nagoen. Hori izango zen pixka. Nik ustut ama naizela, ez? Aurra izan nuen momentutik ama naizela, edo ala sentitzen du nire buru, eta orai 21 urte ditu Einautek, eta ala ere segitzen dut nire buru ama bezala ikusten, ez dut bat redudik. Eta gero honitzetan pentsatzen dut, gure amak ere ama bezala sentituko du bere buru, ez dut uste galduko duenik. Orduen bada zerbait bizitza osoan aurre izaten duzunetik zurekin eramaten duzuna, baina aldi berean ez zara intensitate berdinarekin prozesu edo bizitza guzti hortan, ez duzu intensitate berdinarekin bizitzen, aldatzen da, eta gero leku guztietan ez zara ama. Hor bada tranpatxiki bat ez, jendarteak egiten diguna amazaren momentutik, batean ama bezala irakurtzen zaituzte leku guztietan, baina ez da erreala. Ni orai hemen ama bezala nago, baina gero hemen digaten malima naiz ni zer dakit, hilbeltzako bilkura batera, edo ez dakit zer, ez naiz amatikari, eta nire ez naute ama bezala irakurriko. Baina jendarteak igual pixket hortara bulkatzen du ez, amazaren momentutik oizara zaintzaile bat, eta ez da hori, bagara ise gauza gehiago, eta batzutan uzten dugu pixkat, naiz eta amagaren, ez ama bezala, ez dakit funtzionatzeko edo ez dakit nolarran. Hoi da, hilbeltzako bileran ez naiz amatasunetikari, bat ere, naiz eta hortxe duzu. Nik igual gogoeta bere badokadalako, zegia amatasunan gaia hitz egiten denean, oso maiz, ez, normalean hitz egiten dugu haur oso txikien inguruko amatasunaz edo normalean asko zentratzen dela hortan, ez, eta gaur niretzat ere interesgarria da zu hemen egotea, esan duzun bezala 21 urteko seme baten ama zarelako, ez, eta nire ustez hori ere beste ikuspegi bat da, askotan ez dena ikusarazten edo ez dena hitz egiten. Baina, behin nuelako, ez, egiten zuten paralelismo bat, agian egia da, zentratzen garela oso txikia direnen garai hortako amatasunaz, esatelako ez, ume bat edo zaintza intenso hori agertzen denean, eta lehenengo urteak badirela bereziki ez, igual garai hori, eta esaten zen urna bat ezela ez, eta batean pilota potolo bat sartzen da hor, eta gainontzeko zure izatea definitzen besteak ez dute lekurik ez, eta kanpora atera behar duzu, baina gero pilotari txikitzen doa ez, poliki-poliki eta berreskuratzen zoaz espazioa txertatzen joateko, ez, beste... Eta inkluso are gehiago esango nuke, ez da, akaso kanpotik oso ama ikusten zaituzte, baina zure burua ere
espazio ezberdinetan edo momentu ezberdinetan identitariok ez zu jarraitzen duzu. Egunaren ezagitzen bat, arduratzen zaituzten gauzak ez dire soilik. Izan daiteke politika, izan daiteke kirola, izan daiteke beste gauza batzuk, eta ez soilik, batzutan bada, talka niri gertatu zaidalako, talka hori, ama bezala ikusten zaituzte, aurrak eramaten dituzulako, ala modu batera eta bestera, baina beste interes batzuk ere baditut, naiz eta ohartu, nire, zure lehenengo urte horietan propio, asko hitz egiten duzula ere bai, zure prioritateak noski aldatzen dira, zure gaiak ere aldatzen dira, baina bai, nola... Claro, hor nik uste desberdintasuna dela, olakoa gara, izaki hiperdependientea sortzen gara, ezin dugu bakarrik bizi, hor norbaitek zaindu behar gaitu. Haunitzetan ama da, baina ez da ama bakarrik zaintzen duena, baina egia da lehenbiziko hilabete horietan hortaz dain intensoa. Baina, 20 urten erabezaruan horrere, ama zara eta ama zara, bideiko potentea da. Eta gero 20 urtekin ere, sehitzuzu ama izaten, eta zuk erranduzun pilota hori txikitu da, nik txikitu baino, egia da, txikitzen dela, nik kolorez aldatzen da errain nuke. Igual helburua da, sartzen zaigun pilota handioi, jasmentatik txikixago izatea, eta hortan sartzen da zaintzasariak, hortan sartzen da, hortan sartzen da amazaren momentutik al eta nahi duzun guzietan zure tarteak hartzea edo berdintzai lagunekin egoteko edo, baina, egia da, sortu berri den aur batekin zaila dela, titi ematen badiozu edo ezpadiozu ematen edo zure nekea, zeunitzetan nahi gara aurraren gatik, baina segun zer ditzea izan duzun ere, errekuperatu behar duzu, eta eman behar diogu, ez pautatra nahi, ez dutatra nahi, baina, behar ditut nire denborak. Orden, nik pilota asmentatik helburua da, feminismotik pilota hori txikixago izatea. Eta gero aldatuko da kolorea, eta egia da espazio hortan sartuko dituzula gauza gehiago, baina beti egonen da hor pilota. Eta igual transparenteago baina hortxe dago, kezkak hor daude beti. Bai ez, eta honek ekartzen zian ere, gogoeta bat, azken horretan asko ditu garelako gure amatasunan gaiarekin, eta ateratzen zen gauzatako bat, gurasotasunak eta bereziki amatasunak ekartzen duen zerbait dela ukazioa, eta uko egin barri izatea hainbat gauzei, behintzat hasiera baten, edo zaintza lan horrek suposatzen duen, hartzen duen dimentsioagatik. Baina, hori ere drama bat, azkenean bizitzen edozein erabaki hartzen duzunean beste baten ukazioa darama, orduan ere, batzutan hori, badira diskurso batzuk dramatikoki planteatzen dutena, baina, azkenean ere da, ze puntu daño, erabaki propio bat, edo... Bai, eta, nik nire kasuan adibez, ukatze hori izan zen, zein ongi, deskanso pixkatze, hortzaude zurrunbiloan mundu justo baten alde, eta gehien bat militantzian ibiltzen balimezara, eta lakoaten, badut arrazoin bat lasai egoteko, eta nire militantzia horai ontara dedikatzea, eta zergatik ez, eta zergatik gan behar dut, hor ere bada ez da bai da hori ez, lanera itzultzea, dena egiteko kapazagara, dena egiten aldugu eta superwoman horiek ez, gaten zara lanera, eta gainera aur bat duzu, eta gainera kirola egiten duzu, eta lagunekin besta egiten duzu, edo bestarena, besta egiteari uzten diozu, uzten diozu nahi bauzu, nik ustora utzi nuen, nire kasuan ere eritasuna hortzegoen, ez ninduen segitzen gorputzak, batzutan zuk diozuna, drama bat sortzen dugu ez dagoen tokian, ez da japasatzen ez dugu, bizitz osoan gau pasarik eginen ez, edo, isorik ez du nahi. Bai, ez da, nik uste dut azkenean badela jendarte neoliberalaren eta zerbait denaren naia eta kontestu historiko eragiten digula, eta askotan amatasuna eta feminismoa hitz egiten dugunean, eta epaia eta besteak zer egiten duen, eta zer azkenean, sistema potente bat daukagu, eta gure bizi moduetan eragiten du, eta ez zer galtzen ari naizen hori gazteak gaur egun bizi dute, eta gu nahi gabe ere bai, eta ez dakit den, ez uko egin diot bestea, baina gauza erabaki guztietan. Nik aurrekoan ezakindu hori entzuten nion, dirudi dagoela hor, nahi dugula gure amonak bezala ama izan, maternatu edo, eta amak bezala lan egin. Eta gainera izan bizitza espiritual eta zure burua zaindu. Eta mezu horiek horrela argiki, ez dizkigu inork esaten, baina kapitalismoa eta azkenean inork ez dizkigu esaten, baina
Momentu guztietan, tak. Bai, eta gero, zerbait ez badiozu uko egin nahi, aukera izatea uko ez egiteari. Ze, nik zer dakit, kirolari zera, gustatzen zaitzu, talako batean amatasunaren gatik ez diozu uko inbiar, bueno, pues igual egun batzutan, bai, seguraski, ez, erditzearen ondori guztiak, baina ez badiozu uko egin nahi, afera da tresnak jarri behar direla uko ez egiteko horri. Hoi da, eta tresna sarea da, eta sarea, eta ingurua, eta politikak, eta orden, hoi da, hau da, ez daiela izan muga bat. Nik segitu nahi dut korrika egiten egunero, ez da nahi kasua, baina bat ere. Baina, bueno, ni zer dakit, kirola hartzen duan bezala, zinemaragan nahi dut, astero, tresnak egon behar dire, hori uko egin nahi ez badiozu, eta, uko iteare hitzak ja badu ere, ez? Bai, badu karga. Nik ez du sentitzen zerbaiti uko egin dio danik ere. Lako batean bizitzak eramaten zaitu, eta nik adibidez erabaki behar izan nuen, seme alaba aur gehiagoik ez izatea. Bat izan nuen, gero transplantea etorri zen, eta hoi erabaki bada, bai, baina dituzun aukeren artean orden. Uko egin diot, ez dakit, horritza ere, pixkat... Ez nik lehen, aipatu zenakin, etorri zarelako nire lehenengo ordunaldia bizitu nuen justo pandemiakin eta konfinamenduarekin, eta badakit hortan gizartean gehiago batentzat drama bat izan zela itxialdi hori, baina niretzat izan zen plazerra, ze momentu honean, eta horrek baimendu zidan ez, konektatzea dibez, bizitzaren entorren esperientzia horrek ipina bai, ez, azkenean hor. Baina, hitz egiten dakikula pila bat, eta ari gara zehar lerroka galdetunen nizkizun gauza askota hitz egiten ja, baina pixka berrartzen eta hasitzarelako ere, zure kasuan, gaixotasun kroniko batek zeharkatu duen amatasun bibentzia bat edo izan duzu, ze puntutan baldintzatu du horrek zure amatasunan esperientzia? Dena zail, bai, da traba bat gehiago. Ordunaldia arrasnekatu pasatu nuen, ez nekin oiniken eritasun, nik uste nuen asmatika nintzela, eta horrekin nahi nintzen ordunaldian nekatua, eta esplikazionik ez da, ze oiniken ez nuen eritasunaren izenik edo. Erditzea izan zen gero ondotiko hartu naiz, zuk bizi duzu, eta iduritzen zaitzu, hainbertze aukera daude. Aurdun gelditzen zarenetik, gertatzen aldiren hainbertze gauza, gertatzen zaitzuna normala izin de. Eta orden erditzeare gero hartu naiz izan zela, ez nuen indarrik bulkatzeko, orden etortzen dire, eta pinpan forzesak, eta venga, aurra kanpora. Eta gero, gero ja, hasi zen eritasuna ja, seguraski ez dakitin azeleratu zen, behar bada titia ematen ere indarra hortigaten zitzaidan, ez dakit, afera da, urte bat eman niola titia semeari, eta orduen erabaki nuen ustea, zen pisu desente galdunen. Eta jazta, izan zen prozesua, pisua galdu, indarra galdu. Eta orduen, bi urtetik operatu ninduten arteko tarteo izan zen, ezin nuen gauza, egin nahi nituen gauzak egin. Neri gustatzen zaite aurrekin jostetan aitzea, gustatzen zaite arat eta unet ibiltzea paseatzen, eta ez nuen aukera. Orduen iten zara moldatu, eta nik deitzen nuen bezala, sukaldez aldatzen nuen atxaldetan berarekin baliman nintzen, gaten nintzen bertzen horbaiten gana, suertez sare on bat eta inguru on bat nuen, eta edo lagunen gana, edo ez dakin horren gana, horren hortik bizi duzu. Falta dituzun gauzek eta lehen aurkezpenean erranduzuna iaz nintzen horrekin, ez gara ohartzen falta dugun hartio, baino ez errekuperatzen alako batean operatuta gero oroitzen naiz, pentsa inautegia 7 urte zituen, eta lasterka hasi nintzen ez dakiz zertan, karrera bat egiten edo, eta ez zuen bere ama inoiz lasterka ikusi. Ostras, hori dena. Hortik bizi duzu lasterka, ez mila gauza. Ni haitzen nintzen Lego eta Playmobil taulakotan lurrean, edo ipuinak lehitzen edo, hortik. Baina ni nahiko nuke mendiregan izana edo, hori dena falta duzu. Orduen, gero, 7 urtetik aintzin hasi zen ja, bertze modu bat, ez, edo bizitzen. Ama eme liburuan, baita, ipatzen zuz, beste anekdota bat, hori aurra ere besotan hartzaren, hain ohikoa den ekintza bat bera ere zintzen nuela. Ez eserita. Bai, besotan eta oinez, ez. Hori da, hartzen manuen besotan jarri behar nintzen, ezin nuen besotan eraman, ez. Eta holako muga honitz, orden da, traba bat gehiago. Baina, egi da, superbibentea gara eta egiten zara, eta bilatzen duzu modu bat, eta harreman hori garatzeko eta gauzak egiteko. Eta gero oxigenoarena, bada bertze, egi da,
oksigenoa bada karga, bai, zeia hoia bisuala da gainera, bueno, nintzen meharra, eta osea, orai eritasun kroniko bat dudala ez da ikusten, ez badut kontatzen, bai, jendeak ez dakiz zailtasunak dituan, ez, baina orduan, oksigenoarena bada, gainera ikusten duzu jendearen aurpegian beldurra, eta orduan, bueno, eta hauxe zen kontatu nahi ez nuen guztia, baina zaila da ez kontatzea. Orduan, karo, hortik aizara, eta, bueno, pues ez da erosoa batre. Zaila da, bai. Baina, bueno, idena pasatu da, eta bueno, izan zen, gierran transplante bat gauza potentea da, arras gauza gogorra da, maitza ona izan zen bertze maitza bat izaten altzen ere bai, baina ona izan zuen, eta bueno, pues, errekuperatzen duzu, talak baten hasten zara mendire gaten zure aurrarekin, gaten zara, pues, dantza egiten duzu, laster egiten duzu, eta egiten dituzu gauza guzioiek. Bai, bueno, hoi da, modu batez edo behar. Bai, eta esatzen etxegularia, baina bai, kalderetako bat bazen hori ez, Piskat, zerbait guk ere ikusi duguna, askotan amatasuna inguruko adjetibo bat edo eskatzen genienean ama ziren oiei, eta berezik igual hor txikiena, askotan atera izan zaiguna, eta piskat beldurtzen gaituna da, beldurra, bakardadearena. Eta zuk bai aipatzen zure, kontakizunean edo testigantzan, igual zure kasuan bakardadea zainbeste, bagian bizitutako egoragatik, eta igual bestera edo saretzera eraman zaitulako, baina bai aipatzen zenez, igual pena edo esan duzun beldur hori beste norpeetan ere ikustea... Bai, hoi da, bai. Bata bestaren truke agian. Hoi da, bai, beti bada zerbait, beti bada zailtasunen bat. Bai, nik bakardaderena egia da, hoi da, bueno, konpainia banuen, nik ulertzen dute bertzetoki batetik hain naizela, baina hoi da, haunitzetan bakardadea da, zaintzeko bakardadea, erabakiak hartzeko bakardadea, eta hortarako ez dut izan, bikote bat izan dut nerekin, izan ditut laguna, gainera lagun batzuk aintzinetik ere ama izan direnak, eta orduan, benetako eredu izan direnak, eta aldi berean ere familia handi bagara, eta herrian bizi gara denak, eta horrek ere iten du. Baina hoi da, beldur guzioiek ze, gauzak diren bezala, ni operatu behar nindutela, antxe gelditzen alintzen, posible zen aurra amari gabe gelditzea, eta hoi ikusten duzu jendean, eta bauzuzuk, eta ikusten duzu, edo jendeak gogoratzen dizu aurpegi hortan, eta klaro, operazio ongi atratzen da, baina hiltzeko beldurroi, denok ez dakit zuek duzuen edo ez, baina niri kontinun bada, beti hor dago, eta ordenik nire burua entretenitu behar dut beldurroi, nire beldurroi da. Bakardadean da beldurroi. Halako batean, noiz etorriko den transplante honen retxazoa, noiz etorriko den zailtasunen bat, 14 urtean birik hauek hemen daudela eta ez dire betirako, eta hor dago. Baina, bueno, oraia desberdina, helduxago da, ez, kasuntan semia, eta ja lasaiago hartzen duzu, baina 7 urteko aur bat, amari gabe gelditzea, ez dizu sobera graziaik egiten. Zaila. Bai, ez gogorra da, momentu gogorra dire, bai. Baina, bueno, gero bertzetik ere, gogorra da, baina netako einaut izan da, nik deitzen dut fronton efektua. Ze, nik kontatzen nion, eta gu kontatzen geniozkan gauzak, hoxe birik hauek gaizki daude, jak hartzen dituzten berri batzuk, eta orden, zuk kontatzen diozu berak ulertzen alduen moduan edo, ez diozu kontatuko zer den operazioa, 140 hiltzen da mailan, ez du merexiz, ez ditu hartuko. Eta orden, zu kontatzen diozu, eta orden etortzen zaitzu bueltan, zu apalt edo baju zaudelaik, bera etortzen da, bueltan, beti kontatzen dut, deitu zutelaik birikak bazirela, klaro, nigan nintzen, jendea despeditzeraz nekelakoz, nola itzuliko nintzen, itzultzen baliman nintzen, eta bera etorri zen feliz, erran ez ostras, baditugu birikak, baditugu, eta egia da. Hau da, momentu honetan hau da, baditugu birika batzuk, eta guazen ikustera, eta orden, bera ez zitzaion burutik ere pasatzen, ez zuela berriz ama ikusiko eta lagundu ninduen, zen ere nintzen, sartu nintzen kirofanon konbentzitu atrako nintzela. Eta hoi ala da, eritasunetan eta burua ongi izateak animelko pisua du. Burua, ingurua, profesionalak ere biztan da. Orduen, netako izan da lagungarria aurren positibismoi goza barra. Ikaste, ez? Ikaste uzu dudik ez. Bai, hoi da guk zaintzen ditugu, baina zaintzen gaituzte, eta guk zaintzen ditugu gure gurasoak, beraiek zaindu gaituzte, eta orden hor bada ez. Sarea ere bada hor, pixket edo sarea edo arma sare bat, bai. Eta osasunaz hitz egiten zuretzat zeintzuk izan dira zure autozaintzarako edo osasun hori mantentzeko espazio ekintzarlo edo hobi edo... Ja, ni netako... Estrategia. Bai, estrategiak izan dire, hoi da, nire burua eta gorputza
da okupatua izatea, bai, ezin asmentan gehien batez, utsunerik ez, bertzen da seidan burua hasten da, eta horren nolako hiperaktibidadean. bai, eta horren, bueno, pues, hiperaktibidadea batetik horrengatik, eta bertzetik ere, alako batean ikuste duzu gorputzak funtzionatzen duela, ostras, dutxatzen alnaiz, eta orduan dutxatzen alnaiz, gaten alnaiz horira, eta gaten alnaiz bilkuretara, klaro, orai solasten ari naizen bezala, ez nintzen solasten orden alako batean, errekuperatzen duzu komunikazio hori, orden, bueno, pues, hasi nintzen berreskuratu nuen berriz ere herrigintza, militantzia, gero, bueno, autozaintza hori nik ustut gehiago ulertzen dut, ez nola, bada horrere gauza bat, gu gara erdigunea eta gu ezpa gaude ongi, gainerako guzia ez da ongi, orden gu gure burua zaindu eta gu, bai, baino, osea, nik nire burua zaindu behar bali meut, ni ez naiz, ni bakarrik, ni banaiz gauza guzi haunitzen parte orden, nik ustut importantea dela, hoi da, nire kasuan herrigintza eta lagunen ganagatea, eta, osea, bakardade hoi zaintza bakarrik, bueno, igual, hoxe, bakotxa baditu bere traumak, baino irakurketa, eskulanak eta musika eta olakoak bai, baino gehiago konpartituz. Nik, bueno, eta hortik hilbeltzare, hortik torri da pixkatez, konpartitzen duzu horre literatura, eta orduen nire autozaintza izan da pixket igual gehiago kolektibotik, bai, gehiago betetzen hau, seguraski norbaitekin zaudelaik, bueno, feedback bada eta erantzuna, eta ordene baikor bizitzeko nire kasuan sorik errexago. Gauza individualekin kostatzen zai gehiago, seguraski buruko... Zure buruakin denbora gehiagoteko aukera delako, ez? Bai, orduen, eskapatzen. Baina ez da hori soilik, nik uste dut badagoela horrelako mezu bat oso errepikakorra, ez? Zaindu zure burua besteekin ondo egoteko eta oso individualismotik landuta, ez? Berez anbulategi batean irakurri nuen, ez? Elkarri zaindu gehiago, zu zaindu, baina elkarri zaindu gehiago eta horrela zainduta izango zara ere bai, ez? Azkenean hor badago oso garrantzitsua da eta gainera osasun mentala jarri behar da hemen egoeretan benetan azpimarragarria da eta horrela, baino ezagitze punturaino ere badan, ez? Eta niri askotan oso zera antzekoa, ez? Eta joan zaitez pelukeriara, hor dakazu rato bat zuretzat, eta rato bat zuretzat, nire tortikan irten, hemen ordu erdira, eta nire pelukera oso maja da. Eta gainera, zera interesgarria, baina niretzat hori ez da zaintzeko espazio bat, ez? Eta niri gertatu zait batutan, zaintzaren mezu hori horren beste, momentu batean kulpa sentitzea, ostras, nago kirola nahikoa egiten, ez nago, benetan, honengatik, ez? Horre errua. Autozaintza da gorputza zaindu, eta estetika zaindu, eta hoxe bai, ala da. Oso fokalizatua dago, eta kaso jende batek behar du hori, baina batzutan ere, eta hoia bai ez nire kasuan, nik ikusi dut, badagoela horlako, behar duzuna zain duzure burua, apuntatu zaitez ezak izertara, presioa, ez, kuadrilan, apuntatu... Baina apuntatu zaite gimnasiora, ez eskubaloi talde batera, ez? Osa, nik ez duterten aktibidade fisiko arrasongi, baina apuntatu zaiten mendi talde batera eta jendearekin gan, edo eskubaloi talde batera eta egin partiduak, baina ez da, edo gimnasioa, edo, bueno, pues, ezberdintzai yoga, eta, bueno, lakoak ere intut eta egiten ditut, baina erten dutelaik patu zure burua erdigunean, ni batzen dugu, eta nik uste dut gu patu behar dugula, zen ni hoi, lehen aurkezpenean erten gauza honitz gara, aldi berean, bagara ama, bagara laba, bagara izeba, bagara militanteak, bagara ez dakizer, guzi horiek daude zurekin batean, orduen ezin duzuzuk bakarrik zure burua. Eta ez dut erten, nik ere behar izaten dut momentu batzuk bakarrik egoteko. Ere bai, ez da ere, edo xuri edo beltz. Baina, bueno, pixkate... Ni zori gehiago sendatu naiz. Eta bada feminismoaren, ez? Bada feminismoaren ezaugarrietako bat. Mugimendu feministaren ezaugarrietako bat, ez? Espazio horiek edukitzean, non identifikatzen garen besteekin, zaintza kolektiboa, ez? Zoi da, bai. Bueno, neska, denbora ja gaian dugu. Orduan, prest ditugu 3 galdera, gustatuko litzaigunak gonbidatu guztiei laraztea, ez dakit 3 galdera erantzuna emateko aste emango du, baina, botatzen dizkizugu. Lehenengoa litzateke, ze gustatu izanen litzaizuke jakitea, zure kasuan ama izan aurretik? Igual norbaitek erratia ez dela haurtzaroa bakarrik. Ama bazarela gero ere nera bezaroan, nera bezaroa ez da aipatzen haurdun zaudelaik.
edo aurre izan behar duzula erabakitzen duzuleik nera bezaroa gaztaroi dena ez da aipatzen. Ongi izan entzen erratea, hoi ere etorriko da. Eta ongi da, etorriko da, eta aldaketak ez da deus betirako, aldatzen da. Bai, hori adibidez. Vale. Izateko zan. Bai, ze superbotere edukitzea gustatuko litzaizuke. Ostras, bakarra. Aukeratu behar da bat. Ja, bai. Beira, bakizu ez dakizuek Star Warseko zaleak zaten, baina hor jedaiek egiten dutelako keinu bat, eta bihurtzen dut, bertzea erdi manipulatu egiten dute, aliatua bihurtzea, osea, norbait ukitze hutsarekin aliatua bihurtzea, hoi mundiala izin zen. Ze ona. Zugoza da. Jo, iranik pentsatu izan ditu, baina hori ez zen inoiz okurritu, Hola, batzutan faltan hartu ditu dalako aliatuak, bai. Eta azkena, motza baina agian erantzuna zain erresa, hain xipla, gai honekiko edo amatasunan inguruan zein izango litzateke zure gaur egun beharrezko ikustu duzun aldarrikapenetako bat? Bat izaten alda, egiten dugula, gauden egoerarengatik egiten dugula albezain ongi, ezin dugula hobe egin. Ikustute hor pixket kulparintzeko balio duela, ez? Momentu hortan zauden bezala zaude, ez dakiz errekarki duzun gibeletik, seguna izan duzun, eta egiten duguna, hartzen ditugun erabakiak egiten ditugun gauzak hobekien, hoxe dela egiten dugun hoi dela. Eta horrela ikustaraztea. Bai, hoi da. Zen batzutan, akaso hori da, sentitzen duzuna... Eta hori da realitatea, nik uste dut hori da egiten dena. Bai. Bertze lema polit bat izin zen ez gureak dire baino ez guretako, baina bakarra aukeratu behar balima. Hor guk saioa izaki ondo ginen, ignoratan pixkat esaten landu nahi genuen igual, ez? Superwoman kontzeptu hori horrein aurka, baina supermediokridadaren aldeko aldarri bat ere izan barko lukela, ez? Eta egunerokotasuneko txikitasun guztiak balioan jarri, eta, baina horrez da izango, edo bai, batzuk hobeagoak edo okerragoak bestetan, baina, zure txikitasunean egiten duzun guztia gora ipatzekoa da. Eta hori genero kontu bat da, ez? Azkenean perfekzioaren pixua, ez? Onak izatearena egiten ditugun gauza guztietan, ez? Emakumeak beti hori... Bai, ez dugu arrieskatzen, ez? Ez diogu gure buruari uzten hanka sartzen igual, hori da. Eta, lehen justo hau hasi baino lehen hori hartzen genuen, gaizkiten dugu hau ere. Konpon norbait kexatuko da, ez da baiatuko dugu edo arrazoina emanen dugu, baino hanka sartzeko eskubide guztia dugu, bai. Eta aukera. Eta aprobetxatu behar dira aukera. Amaitu baino lehen, eta aipatu dugun bezala superreme mediokridadeen izenean, eta baina dena bagarelako eroiak, baina ez Superwoman ere du hortatik baizik, eta gure propiotik, nahi genizen, gonbiatu bakoitzai antifaz bat dugu. Esan ez dituzula, baina bakoitzakin ditzala bere neurrira, eta, baina deskantxurako, zaintzarak ere erabila daitekena, baina, Mil esker. Edo borrokan jarraitzeko. Edo gauza itxusiak ez ikusteko, edo mil esker. Mil esker elurre gurekin egoteatik. Oso interesgarria. Eredugarria esango nuke, nik ere esker. Bai. Eta plazer bat. Aukera engatik ere, dira. Mil esker.